Zuzenkiana. Eta bat-batean, eskolako monitoreagoa Gorritxo eskolatik agertu zen. Monitorea eskola garbi izateko, izan beste birziklatze behar den moduan. Nire izena Aitor Gorritxo ezagutzen da eta lau ikasle elkartzen du. Nire izena Aitor Bai, nik lagunduko dizut birziklatzen. Nik ere lagunduko dizut Aitor. Lasai egon. Hau bai ikasle finak eta langileak. Bukatzeko eskola garbi eta birziklatuta geratu da.